nik uste jatorrian badagoela idea bat, konstatazio bat, ikerketak erantzuten diela batez ere boteretsuen nahiei eta beharrei, botere ekonomikoak, akademikoak, industrialak, politikoak. Eta orduan hori ikusita badago gogo bat ikerketa herritarren eskura jartzeko, eta baita ere, igual, ohikoan ikerketa zer eta nola ikertu, esateko eskubideaz daukaten edo botereaz daukaten komunitate horiei gerturatzeko nahitik sortzen da uste kooperatiba hau. Ez? Hori da idea nagusi bat. Bai, hori da. Azkenean bada amildegi batez gizartea eta mundu akademikoaren artean, eta kooperatibaren helburua da biak lotzea, ikerketa parte hartzailea bultzatzea eta jakitate situatuetan oinarritzea ikerketa bideratzeko, eta baita ere Lukasek ejan duen bezala, azkenean ikuspegi ezberdinak txertatzea ikerketa publikoan, ez ditezen beti gai berak eta ikuspegi beretatik tratatuak izan problematikak, eta gizarteari gizarteak direktuki unkitzen dituen galderei erantzunak ekar ditzan ikerketak. Bai, hori da, azkenean bizipenak gorpuztu dituzten jendeek erabakitzea zer ikertu behar den, eta azken finean da jakitate gorpuztu bat, eta jakitate hori ez da inoiz ez hitza, ez zilegitasunik ematen. Hor, bada bide bat, azken finean jakitate horrek hartzeko leku guzia eta bideratzeko ikerketa akademikoa. Eta beraz da, ideia da talde eta pertsona edo komunitate sentsibleak, gaiari lotua diren jendeek, hoiek eta gaiak inkutzen duten jendeek, hoiek erabakitzea ikerleek zein behar duten, nola eta nondik ibili behar diren, eta gero interpretatzeko ere datuak eta zabaltzeko informazioak eta gero erabiltzeko hor ateratzen den jakitatea. Akademia eta gure gizartea biziki espezializatua da, bakotxa espezializatzen da gai trinko txiki berezitu batean, eta norgehiagokan sartzen da besteekin, ez? Hori da akademia gaur egun, eta gure gizartean gauza guztitan hola ibiltzen gira, lan asareratutan eta hola, gauza guztitan da norgehiagoka. Eta espezializazioa. Hor, galderak ateratzen dituztelarik, azken finean nola bizipenetik etortzen den, ez dakigu ze gaietara joango den, ez dakigu ze sailetara joango den, eta ateratzen dira batzutan gai nahiko transdisciplinarioak, eta beraz, erantzunak transdisciplinarioak izan behar dute, eta gertatzen alda, soziologiatik, ekonomiatik, biologiatik, 3 sailetatik erantzun behar dela galdera berdina, holakoak gertatzen dira ere. Bai. Adibidez, lehenengo fasean, komunitateekin bildu eta komunitateak erabakitzea zer ikertu nahi den, ikerketa galdera on bat, pertinente bat sortzea, ez da erresa, ez gaude ohituak ariketa hori egiten ez, eta kolektiboki biltzea eta ikustea gu bizi dugun zerbaiti buruz zer dakigun, baina bat zer ez dakigun, ez da izaten ariketa erresa egiten eta denbora eskatzen du. Eta gero hortaz gainere hortik aurrera ikerlariekin edo beste pertsona batzuekin edo proiektua hainbat pertsonarekin montatzeak eta erantzutea berak denbora eskatzen du, pixkate denok parte hartzea nahi dugunean eta nahi.
Eta hori da azkenean gure lanaren muina, guk ez dugu gehiago egiten ikerketa, bitartekariak gira justuki, lan horren erresteko bi aldetatik ez, izaiteko elkar ulertze bat eta elkar lan bat posible ikerlari eta komunitate sensible horien artean, eta horrek eskatzen du denbora, bai, ze dira metodologia behiak, ez dira baita ezpada ohiko lan egiteko moduak ikerlarientzat, komunitate sensibleak izan daitezke mundu akademikotik nahiko urrun beren egunerokoan, eta bai horrek eskatzen duela denbora, eta kooperatiban denbora hartzea biziki importantea da, justuki ikerketa izan dadin interesgarria mundu akademikoaren zat, baina bereziki ongi ulertua eta ongi entzuna eta izan dadin komunitate horrentzat. Eta erabilgarri ere bere egunerokoan. Azkenean urteak dira, beraz lehen fasearentzat hartzen ditugu 2 urte eta dira olako komunitatearekin hori da, komunitatea ezagututa gero eta taldea eukita gero. Urte bat edo 2 hartzen dugula hausnarketa kolektiborako eta galdera zientifikora iristeko, haien galdera topatzeko, eta gero beste 5 izaiten alda batzotan motzago, 3 urte edo, baina bai, diru laguntzak topatu eta ikerleekin lan egin eta deitzen dugu muturriko ikerketa parte hartzailea azkenean metodologian, datuen bilketan eta interpretaziotan ere talde horrek parte hartuko duelako eta bideratuko duelako ikerketa ikerleekin. Hori guzia da oso motel doana eta da gizarte oso produktibo ona da, baina produktibo eta abiadura handiko honetan ohituta ez gaudena, 7 urteko proiektuak izan daitezke. Jendeari hasieran proposatzen dieguna da urte bat edo 2ko lehen fasean parte hartzea eta gogoa bari maute segitzea. Bestela zailegi. Egan ezake ala ere dela oreka hori atxemaitea ez, finantzamendua, denbora, alde batetik hau izan daiteke nire ustez zailtasun bat, eta baina hori da gure lanaren funtsa eta interesa ere, pixka bat taldeak implikaraztea inbeste denboraz ez, nahiz eta gero behin aurkituak direnean eta treinean martxan hasia delarik treina, gauzak nahiko egeski egiten diren, ez da galde egiten ere implikazio maila ikaragarria, baina bai epe luzerako izan daiteke eta hori beldurgarri izan daiteke, badakigu bakotzan nola bizi den eta zenbat denbora hartzen alduten nolako proiektuek, baina hori da erronka bat, ejan ezake, baina zailtasuna behar bada nire ustez izanen da bai finantzamenduak atxemaitea gure egiteko manerari bideratuak direnak, ez baita ohiko modua, beraz finantzamenduak berez ez dira horretarako eginak gaur egun, eta hau da bai behar bada erronka nagusienetarik bat hori posible egiteko ez. Zagit besteik. Bai. Batzutan zailtasuna da ere aginte aldaketa horretan, dela populakuntza sentsibiliak hartu behar duela agintea eta aktibo izan behar duela pentsaketan eta gero berak duela agindu behar zientzialariei. Hor leku aldaketa horrek zailtasunak sortzen ditu bitartekari lanean, zailtasun bat izaiten alda, azkenean behar dugula beti bai piztu gogo hori, aktiboki pentsatzearen gogo hori, alde batetik, bati hori piztu besteari itzaltzeko. Hau da, eta lan berezia da hori. Bai.
orain Euskal Herrian gerozta proiektu gehiago badira, eta militantziarako tresna izan daitekela, eta norbait edo talde batzu edo egia esan erabiltzeko tresna bada, langile gutxi gira eta diru laguntzak ejan bezala bilatzen ditugu aldiro, baina gogoz egingo genituzke beste lan batzu lujeratuak hemen eta behajen araberakoak, beraz. Bai, are gehiago, orain kooperatibaren helburuetarik bat da Euskal Herrian jotzea bere aktibitatea. Beraz, baldin badira, edo zoin taldek baldin badu gai bat ikusten duena interesgarria izan daitekela johatzea, ikerketa munduan ere bai, gu horkira lanu genera maiteko. Bai da. Gure lanaren zentzua hori dela, bertako komunitateen beharrekin lan egitea. Eta hortarako ere baitagu gerturatzen gara honea. Bai, ez dela duke zentzurik egitea, ez da egite, bestelako lanik.